baina igoko dugu YouTubean. Vale. Bueno, bai. Hasiko gea ondo iruditzen bazaizu atxaldeon, urrian egiten deun, normalen urtero egiten deun, ezoiko osoko bilkura honekin, monografikoa 2026ko ordenantza fiskalak onartzeko. Bai, hasi aurretik pixkat, argibide batzuk alde batetik bidalitako deialdiaren gai ordenan gainen aldaketa batzuk egongo dielako jasotako deialdia bidaldu gendunetik gaur daño jasotako emendakinak txertatzeko jungo gea, puntuz puntu azaltzen nun gauden eta banatu dizuegu jakiteko puntu bakoitza nola doan gidoia pixkat denak jakiteko nun gauden, badakizue ordenantza fiskalak berez bloke bat izaten diela, baina 8 dira berez, batetik 8 da, eta gero guk 0 deitzen dugu, baina ordenantza orokor bat ere badago. Orduan guztia 9 ordenantza izango die, ordenantza bakoitza bloke bat bezala ingo deu, baina nola emendakinak, zatikako emendakinak dauden, pixkat denak jakiteko nola izango dan prozedura, lehenengo zatikako emendakin horiek aurkeztuta bozkatzen die, bale? Eta emendakin horiek bukatuta gero proposamen osoa bozkatuko genuke. Orduan ulertzen da, logikoki, aurretik onartu dien zatikako emendakin horiek txertatzen diela, horiek aldatuko duela ondoren doan proposamena, bai? Orduan hori izango da ordena, eta, printzipioz, hau esan da, banan jungo gea komentatzen, zatikako emendakinak egin dituzten taldei hitza emango diogu azaltzeko emendakin horren nondik norakoa zein dan, ondoren prozedura izango da, bai batez ere diruzainak eta idazkariak alaba legokio pixkat emendakinaren hausnarketa edo filtroa pasako dute, bai foru araua eta beste prozeduren aldetik, eta ondoren bakoitzak eztabaidan edo gure jarrera azalduko dugu. Bai, hori esan da, orokorren bakarrik esan, ez juteko igual aurreratzen tasa eta zerga guztietan, pixkat jakiteko nun kokatzen gean, proposamen orokorra badala, ordenantza fiskalen proposamen orokorra badala 2026ko 100ko igora bat proposatzeko, azkeneko Gipuzkoako KPI-aren indizea edo datua 2,9koa izan dela aplikatuta. Hori bai, hor azkeneko, ez naiz goatzen ja ustetiaz izan zala, edo dala bi, barkatuko diazue, hor bai hartu gendun konpromiso bat, badakizue legez ezarrez hitzaigula, eskaintzen dugun zerbitzuen kostua estali bar degula, eta hor ondakinetan defizit bat geneukan, eta onartu gendun ia 100%, eta urtez urte geneukan zati hori jungo ginela gehitzen, orduan ondakinetan jakin proposamena dela 3 orokorra gehi beste 3 hori, kostea juteko, eta baita ere esan hor bai planteatzen dela izozte bat aurreskolako tasari dagokionez. Hori, bloke hola orokorra hori izango zen, eta gero baita azkeneko puntua, jarraitzen degula, mantentzen, errenta bidezko aldegun horietan, zerga batzutan ezin dugu, baina tasetan bai, errenta bidezko eta familia unitateko bizikidetza, unitateko kide kopurun arabera, hor jarraitzen degula hobari sistema bat planteatzen, eta hobari sistema horren pixkate funtsa badala langile arteko gutxieneko soldata abia puntu hartuta, beti ere memorizari nahi, 115ko edo igoera bat, kontutan izan da ere, Euskal Herrin daukagun izaera berezia edo bizitza garestiagoa, eta hortik abiatuta langa horiek edo tarte horiek, 25tik alderatuta 26a ere, igo indiela eta hunditu indiela, eta orduan, hori ere eguneratzen dela. Eta, nire aldetik besteik ez, bai hasiko gea ordenantza orokorretik,
Eta, bueno, Iñaki nahi badin baduzu azaldu hor uste aldaketa txiki batzuk edo bai proposatzen diela, hortik pixkat hasi edo nahi baduzu ja zatikako emendakinetatik hasiko gineke, bai. Bai, berak aurkezteko eta gero nik ingo komentaritxua. Bale. Bueno, lehenengo puntua 0 puntu bezala edo ordenantza orokorra izango litzake, eta da zuzenbide publikoko udal zergen eta beste diru-sarreren gestioaren, bilketaren eta ikuskapenaren gaineko ordenantza nagusia. Eta lehenik 0 puntu bezala, Ordizia Orain Podemosek zatikako emendakin aurkeztu du 10. artikularen inguruan. Beraz? Bai, orduan zuena da hitza, pixkat zuen zatikako emendakin hori azaltzeko, nahi duzu ere. Bai, bueno, proposatzen genduna hor, irakurri genduen lege foralak esaten dola bonifikatu litekela Jesus, beren tributuak ateako zait, ba? Elbideratzen dituzten pertsonei, eta, bueno, proposatzen genduen hori ajustatzea besterik be, ba, bueno, badalako lan bat kentzea administrazioari, ba, bueno, pertsona horiei bonifikatzea lan karga hori kentze hori. Batzaldeon. Bueno, bai, foru arauak hori aipatzen dau, jartzen dau, que las ordenanzas, bueno, gazteleaz irakurtzen dut dau, las ordenanzas fiscales podrán establecer las condiciones para la aplicación de una bonificación hasta el 5% de la cuota a favor de los pasivos que domicilien las deudas de vencimiento periódico. Bueno, hori ala da. Gero gestino aldetik, ni petzeta jat, nahiko komplikaua, ikusi hot zegoen enmienda, eta jartzen dozue urte baterako izango zala, eta automatikoki, osea, urrengo urtien esan aplikatuko, baina, klar, urte bateko epealdi zen, adibidez, zerga batzuk kobretan die martxoan. Pertsona horrek eskatzen badaun maiatzian, itzulien bijako, ez jako itzuli bier, ibilgailu berri guztiak elbideratzen badau, guzti horiek ja bonifikazioa apliketan jakue. Orduen, ez dakit nik, aparte ez dute zauketan beste udalerritan hau emuten danik, ez dakit nik hori doko tesateko besterik ez. Bai, bueno, guk gure aldetik, badirazi, emendakinean kontra bozkatuko dugula, baina pixkat nahiko nuke, azaltzea zergatik ez. Egia da, basiran, agian nahi beste denbora ere ez da eman ez duguki emendakina aztertzeko, baina lehenengo gauza bai izan da ikustea nola gauden, ez? Bai pentsatzen dugu, Gipuzkoan printzipioz ez dugu topatu hobari hau aplikatzen den inungo herririk, eta pixkatola gotzen pentsatuta 2025-en norberaren zergak edo tasak elbideratzeko ekimen hori soilik 5% batekin hobaritzea, iruditzen zaigu igual azterketa gehiago behar dula, ez? Jakinda baita ere momentu batzutan ikusten baldin badeu ze bolsa edo ze pertsona izan daitezken domiziliazio hauek ez dituztenak, izan adinekoak dielako edo izan egoera zaurgarri baten daudelako eta abilezia edo trebetasun digital hauek ez dituztelako, momentu batzutan ere izan daiteke iruditzen zaigu baita diskriminazioa hola denontzat, ez? Eta hor pixkat bai saiatu geana da aztertzen momentu hontan zein den gure egoera, ordizin kobratzen ditugun zerga eta tasa horietan domizializazioak edo elbideraketak nola ditugun, ez? Zue jakiteko bataz besteko portzentajea 80% ingurun gaude momentu hontan, baino egie da batez ere haundinak edo dienak begiratzen baldin baditugu, ondasunik ezinetan edo kontribuzioa ibi esaten dugunen, hor 80% daukagu praktikamente domiziliazut, elbideratuta. Ondakinetan ere, izango litzetekela bigarren seguraski tasa edo garrantzitsuna baita ere 80% eta, ibilgailutan egia da 34 edo 33 baten gaudela, ez? Orduan, bai ikusten gendun berez, oraintxe bertan bere garaien pentsatzen dugu, hau foru arauen sartu zala, bere momentun eta ez dakit ordizin ere momentun baten urte batzutan kanpaina bezala bai erabilizan hau, elbideraketako oso motz zeudelako eta udalak ere bai behartzulako elbideraketa horiekin ziurtatuta eukitzea kopuru zehaz bat jasotzen zula,
uste dugu kopuru hortara iritsi gehala, eta hor, bai, nik uste momentu baten edo, hau ordenantza orokorra da, eta honek denei eragiten die. Nik uste, datorren urtera begira agian, bai, aztertu beharko genukela zehatzago, adibidez, ibilgailun kasun, 24 baldin bagaude helbideraketetan. Barkatu, 24 da zelbideratu gabe. Gabe, bale, barkau. Orduan ez gaizki izan dizuet, bale. Hobeto gaude, bai, 76 gaude, barkatu. 76 gaude, ez dala ez da ere datu txarra, baina 80ekin alderatuta badago mejora tarte bat, eta hor, agian igual, bai aztertu beharko gendu zehatz-mehatz, ea interesatzen zaigun sustatzea olako zerbait, 5% maksimoa da, gutxiago izan daiteke, baina esatea, behi da, urten, obari bezala jarriko dugu ibilgailutan, sustapen horitea, baina iruditzen zaigu bestetan 10% bat bakarrik gelditzen danen helbideratu gabe obari hori eskaintzea, eta kontuz, obaria ez da, gaina hemen planteatzen da ordenantza orokorren, denantzako da. Orduan hor bai iruditzen zaigu honek, azterketa zehatzago bat inbarko zula, eta bai izan barko zala zehatzagoa, ez? Eta pixkat hori izan gure kokapena honekiko. Gure aldetik guk, lehenago adierazi duten bezala, ez dugu denboraik eduki azertzeko gaiek, gaur sartu die, emendakinak eta azkeneko momentun, nire beste 6 zinogotzik ez dakite honein berri ezer, guain edire enteratzen da, orduan, gure aldetik uste duna da, guain, hemen, esplikatu da eta gero ondo, ulertuta, arazo, askotan, domizilatzen donezon, ez don jendek, edo elbideratzen donezon jende, da jende heldue, edadeko jendea, edo medio ez ditunak ekonomikokire zaurgarri dien askotan, gertatzen da. Eta bestalde, hori, esan deuna, kentzeko aztertu marko zan, zehatio gai batzutan pasatzen dan, ez da pasatzen da datukin, igual urte honetan zehar, aztertuko deu, eta aztertuta gero erabakiko deu, baina behintzet hori, datuk jakin da gero. Bueno, yo por mi parte, y para no estar repitiéndolo en todos los puntos que tenemos, tras de debatirlo con las personas de nuestro partido, hemos tomado la decisión, podría decir que es porque se ha presentado a última hora, y la verdad es que no lo he podido ver, pero bueno, que quería adelantaros que va a ser un poco también nuestra postura para el resto de las ordenanzas. Vamos a abstenernos en cada uno de los puntos, porque incluso estando de acuerdo con alguna de las propuestas que en este caso también en esta moción habéis planteado, pues consideramos que en la mayoría de los casos tienen que ir dentro de otros planes mucho más amplios, como luego más adelante, pues bueno, que no lo voy a volver a repetir, ya lo digo aquí, como puede ser el tema del plan de vivienda, donde aquí se tienen que introducir pues desde medidas fiscales, subvenciones, gestión de patrimonio, etcétera. Y entendemos también, por otro lado, que alguna vez hemos criticado que además, en este caso, la carga de los tributos a la ciudadanía tiene que venir pues eso, con una mejor gestión, organización, con una inversión consensuada. Entonces hay muchos temas que ni siquiera se han podido solucionar, ni entraron en presupuestos ni demás, y que entendemos que tenían que estar gestionándose a través de estos tributos. Entonces es por eso que vamos a mantener esta postura. Entonces no lo voy a estar repitiendo, pero que me voy a abstener. Ya sé que puede parecer una decisión como muy populista, pero realmente tenemos a mucha ciudadanía descontenta en cuanto a para qué se utilizan sus impuestos. Entonces por eso quería dejar clara mi posición. Por nuestra parte, nosotras sí queremos insistir y ratificar las disculpas por la manera en la que hemos introducido estas enmiendas. Entendemos la preocupación por el tema de la brecha digital, pero precisamente por eso es que proponíamos esta medida. Lo que aquí proponemos no es renunciar a una buena medida, sino acompañarla con canales de apoyo para que cualquier persona pueda hacer la domiciliación, tanto en las oficinas del ayuntamiento como en cualquier entidad bancaria colaboradora. Esta medida, por otra parte, no pensamos que sea discriminatoria, al contrario, es una oportunidad, como he dicho, voluntaria para quienes elijan colaborar con la administración de una forma más eficiente.
Nadie queda fuera ni se castiga a quien no domicilie, simplemente se reconoce un comportamiento que reduce a nuestro criterio la carga administrativa y los costes de gestión pública, lo cual beneficia a toda la ciudadanía. Y lo que he dicho, no se trata de premiar a unos, sino incentivar la corresponsabilidad y la modernización de la gestión municipal, favorece la eficacia administrativa y el ahorro público. La domiciliación o el pago anticipado reduce también la carga de trabajo del personal municipal, los costes de gestión y los posibles retrasos o recargos. Ese ahorro beneficia a toda la ciudadanía porque libera recursos municipales que pueden destinarse a políticas sociales o de apoyo a quienes más lo necesiten. Por supuesto, somos proponentes y votaremos a favor de esta enmienda. Bale, bozkatzen dugu. Aldeko bozkak? Aurkako bozkak? Bale, abstentzioa? Bale. Ez da onartzen. Orduan, emendakina ez da onartzen, eta bere hortan aurretik zegoen ordenantza orokorra bozkatuko dugu une honetan, bale? Beraz, aldeko bozkak? Bai, hor ez dakitena da, bai, aldaketa batzuk, bueno, txukunketa batzuk edo gehiago planteatzen die, nik uste diruzaintza aldetik ez dakit, bueno, berez logikoki egutegi fiskala onartzen da, hori badakizu urtero aldatzen dela, baina hor, bueno, bai obarien inguruan edo bai aipatzen da beti ere aplikatuko dela herritarrantzat onurana edo dana, onura gehien ematen duna barkatu, eta gero, bueno, atzerapen eta zatikatzetan ere, bueno, baldintzak egokitu dira. Iñaki zerbait esan baldin baduzu, bestela. Ez, bueno, bakarrik komentatzia, egutegi fiskala eta bestia, bueno, aldaketa batzukin eta atzerapenetan eta bai jarri da foru arauak aipatzen dauen nahi horra egokitu gare. Eta aplikauko hemendik aurrera behin zatikapena eskatuta eta ejekutiban dauzen ordeino giritxak 100% rekargua. Nosotras votaremos a favor de la aprobación de esta ordenanza. Valoramos que se hayan recogido varias de nuestras aportaciones, entre ellas la adaptación al texto de un lenguaje más inclusivo y el compromiso de hacerla más accesible, tanto a través de buscadores en modo de lectura fácil para quienes lo necesiten. Creemos que estos avances van en buena dirección. Mostramos una administración más cercana, más comprensible, más igualitaria. Además, la propuesta presentada por el grupo de gobierno nos parece adecuada también, por lo que, reconociendo el trabajo realizado, nuestro voto será favorable. Vale. Bozkatzen dugu. Aldeko bozkak? Aurkako bozkak? Abstentzioa? Onartuta gelditzen da. Urrengo izango litzateke bat ordenantza fiskala eta da ondasun higiezinen gaineko zergaren kuota zehazteko alderdirik nagusienak arautzen dituena. Eta hemen ere, emendakinak sartu dituzte ordizia orain Podemosekoak taldeak, eta, bueno, emendakina izango litzeke 9 bat artikuluaren inguruan, etxebizitzen hutsen errekargua, 10.3 artikulua genero violentzia. Bana jungo ga igual nahi, bestela zai komplikatu izango da, orduan igual lehenengo puntu bakoitza azaldu eta bestela liatu ingo gea, bai? Bale, basiko gea lehenengoakin, eta lehenengo izango litzateke 9 puntu bat artikulua etxebizitzen hutsen errekargua. Sí, como iréis viendo, algunas de las enmiendas que hemos presentado van orientadas a favorecer el dinamismo del alquiler de las viviendas vacías, impulsando su puesta en uso y reforzando la función social de la vivienda. Creemos que la vivienda debe estar al servicio de las personas y estas medidas van justamente en esa dirección. La propuesta de modificación al artículo 9.1, en este artículo se plantean 3 cuestiones principales. Por una parte, el aumento del recargo, que pasaría del 50% al 150%,
Otra, el 2, el destino de lo recaudado por dicho recargo. Y 3 sería la definición de residencia habitual para garantizar un uso real y continuado de la vivienda. Voy a referirme brevemente a cada uno de estos puntos. En cuanto al destino de lo recaudado por el recargo, estamos de acuerdo con la propuesta del Grupo de Gobierno que se destine a la promoción de viviendas protegidas en régimen de alquiler en todas sus variantes: cesión de parcelas, adquisición de solares, rehabilitación de edificios existentes o concesión de ayudas. En realidad, esta propuesta coincide con el espíritu de lo que nosotras planteábamos originalmente cuando veíamos a futuro la creación de un programa municipal de alquiler social, y que en ese programa tuviera como prioridad que las viviendas que se destinaran a personas o a familias que hayan sufrido un desahucio, por ejemplo, así como a mujeres víctimas de violencia de género. Entendemos, sin embargo, que esa prioridad social ya queda recogida en la propuesta del Grupo de Gobierno al establecer que los fondos se destinen a la promoción de la vivienda protegida en alquiler. Por tanto, consideramos que el espíritu de nuestra propuesta se ve reflejado y recogido en la redacción de la propuesta del Grupo de Gobierno en este punto. Sobre la definición de residencia habitual, nuestra intención con esta enmienda es garantizar que el uso de las viviendas sea real y continuado, evitando empadronamientos meramente formales o sin residencia efectiva. Queremos evitar empadronamientos ficticios que terminen, por ejemplo, el 2 de enero, solo para eludir el recargo sin que exista un uso real de la vivienda. Sabemos que legalmente la definición general del IBI y el recargo por vivienda no habitual tiene carácter foral recogido en el artículo 14.5 de la norma. Sin embargo, esa misma norma reconoce a los ayuntamientos la facultad de concretar los criterios de aplicación del recargo, con el fin de adecuarlos a la realidad de cada municipio. Por tanto, no estamos invadiendo competencias forales, creemos, sino desarrollando la norma para dotarla de claridad, objetividad y seguridad jurídica en su aplicación local. Si no definimos con precisión qué debe entenderse por residencia habitual, corremos el riesgo de dejar un vacío que genere inseguridad y desigualdad en la práctica administrativa. Teniendo en cuenta también las observaciones previas del Gobierno, que señalan correctamente que el impuesto se devenga día 1 de enero del ejercicio fiscal, hemos ajustado el texto para respetar plenamente ese principio y al mismo tiempo mantener el criterio objetivo de los 6 meses como comprobación razonable de residencia efectiva. De esta manera, proponemos la siguiente redacción. Se considerará que la vivienda no constituye residencia habitual cuando a la fecha de devengo del impuesto 1 de enero del ejercicio fiscal correspondiente no figure empadronada en ella ninguna persona de forma continuada durante al menos 6 meses y un día dentro del año natural anterior. Con esto, cumplimos con lo dispuesto en la norma foral, evitamos empadronamientos ficticios o meramente formales, como he dicho anteriormente, garantizando un uso real y continuado, reforzamos la seguridad jurídica en la gestión municipal del recargo y además abrimos la puerta a vincular este criterio con el seguimiento de consumos, lo cual podría servir como una herramienta complementaria en la aplicación del canon que trataremos más adelante. Sobre el incremento del recargo, en cuanto al aumento del recargo a las viviendas vacías, nuestra propuesta es elevarlo del 50 al 150%, en línea con lo que permite la norma foral. Dicha norma faculta expresamente a los ayuntamientos para aplicar un recargo de hasta el 150% sobre la cuota líquida del impuesto en los inmuebles de uso residencial que no constituyan la residencia habitual del contribuyente ni estén cedidos en alquiler. Por tanto, la medida se encuentra, a nuestro criterio, plenamente amparada legalmente y responde a un objetivo claro y socialmente necesario: incentivar la función social de la vivienda. No se trata de una medida recaudatoria, sino de una herramienta para desincentivar la existencia de viviendas vacías y fomentar su puesta en uso, especialmente en un contexto donde el acceso a la vivienda es una de las principales preocupaciones de la ciudadanía. En definitiva, con esta propuesta lo que se busca es movilizar el parque de viviendas vacías para que puedan cumplir su función social utilizando las herramientas que la normativa foral ya pone a disposición de los municipios.
Con todo esto, nuestra propuesta de modificación del artículo 9.1 es la siguiente. Todo el artículo, nuestra propuesta es que quede de la siguiente manera. Se establece un recargo del 150% de la cuota líquida para los bienes inmuebles de naturaleza urbana que no constituyan residencia habitual a 1 de enero. Las cantidades recaudadas por este concepto se destinarán íntegramente a la promoción de vivienda protegida en régimen de alquiler en todas sus variantes, cesión de parcelas, adquisición de solares, rehabilitación de edificios existentes, concesión de ayudas, etcétera. Y todos los efectos se considerará que una vivienda no constituye residencia habitual cuando a la fecha del devengo del impuesto 1 de enero del ejercicio fiscal correspondiente no figure empadronada en ella una persona de forma continuada durante al menos 6 meses y un día del año natural anterior. Esta es nuestra... Vale. Bueno, de los 3 puntos que tiene la enmienda... Bueno, voy a continuar en castellano. La siguiente con euskera. Bueno, de los 3 puntos que tiene la enmienda, el 150% eso está en la norma foral, y a qué se destine el importe que se recauda también. Ahí no tengo ninguna pega, pero cuando define qué es una vivienda que no se constituye residencia habitual, en la norma foral indica así que se presumirá que un inmueble de uso residencial es residencia habitual cuando a fecha de devengo del impuesto en el padrón del municipio donde radica la vivienda conste que constituye la residencia habitual de su o sus ocupantes. O sea, eso indica la norma foral, que a 1 de enero hay alguien empadronado. Yo creo que lo que vosotros planteáis, yo lo entiendo más como el canon que ha sacado el gobierno vasco, más que con el recargo de la vivienda no habitual. Y aparte, por temas de gestión, tener que comprobar, a ver, si alguien ha estado 6 meses empadronados en esa vivienda, cuando hay muchas transmisiones, lo veo bastante complicado. Pero esa es la forma, a nuestro criterio, de garantizar que esos empadronamientos sean efectivos. Porque también puede pasar que a día 2 de enero estas personas se desempadronen. Entonces, No, lo no único... no solo eso. El problema suele ser que el empadronamiento se gestiona aquí, pero luego, gero gertatzen dena da, guk bialtzen degula espedientea, bialtzen degula inera. Eta askotan gertatu daiteke guk gauza bat egitea eta igual inek beste resoluzio bat ematea. Erdibidean gertatu daiteke ere hor, igual erroldatuta dagoen bat, ez erroldatuta ze egitea edo alderantziz. Horri ere kontutan eduki behar da ez dela hain erresa. Osea, udalak erroldaren espedientea igortzen du, baina gero inek revisio egiten du eta horren baitan erantzun batzu jasotzen ditugu. Hori ez da hain erresa, ez da egun batetik bestera, nik errolda egiten dut, baina gero filtro batzu pasatzen dira. Bueno, nik uste hemen azkeneko urteetan jungealaia ezartzen kasuistikak eman dizkigulako ze salbuespen dien, eta nik uste salbuespen horiek ondo daudela jasota. Berriren bat atera baldin bada ere, kasu hontan, ulertzen dut nahiko zentzudunak eta malguak izan gehala eta jarrituko dugula izaten. Egia da zerga aplikatzeagatik urtarriak bateko egoera hori bai hartzen dela kontutan, muga bat jarri behar dalako, baina zergak 26 ekitaldiari dagokio, hor salbuespen batzuk poliki-poliki jungea jartzen, EPEA ere ez dakit martxora arte edo bai zabaltzen da alokairu berriak edo egiteko, ez dakit aukera ongo litzateken, Iñaki akatuko diazu, ez dakit aukera bate ongo litzateken, momentu batean urtean zehar norbaitek akreditatzen baldin badu ekitaldian zehar, nahiz eta urtarriak batean norbait ez egon urtean zehar benetan efektiboki norbait 6 hilabete edo gehiago goten baldin bada, aukera izango teluken errekarku horren itzulera edo behintzet eskatzeko, beti akreditatzen badu ekitaldian, ze egia da guk urtarriak batean kobratzen dugula, baina ez dugu aurreko urteak kobratzen dugu hendik urte osoa, oraindik ere ez dakiguna zagertatuko da urtarrietik aurrera, ez?
esaten duten bezala, hor salbuespen ezberdinak ezartzen jungea eta ulertzen dut gehien bat ere ondo argi gelditzeko, idazketa honek ez ditu salbuespen horiek kenduko, hor jarraituko dute, eta ez dakitena da, nola ikusten duzu Iñaki, egia da sobrevenido izango zala, baino momentu baten urtarriak batean hori likidatzen baldin bada, ze aukera dagoen urtean zehar hori obratan eta egiten dan bezala, likidazio provisional bat izango baliz bezala, eta gero aukera hori zuzentzeko, ze urte guztian oraindik agian aukera dago etxe bizitza hori merkaturatzeko. Igual ez da posible, baino bestela. Vale. Bueno, eskat ondo iruditzen, ze pentsau zuk daukozela beste etxe bat Donostin. Aplikatan dabela rekargua urtarrilan batien. Orduen sas Donostin astebete eta gero zateuz ordizira eta orduen bi rekarguak entzen dituzu. Guk orain arte aplikatu da bezala, hor momentu batean ez dakit orain arte aplikatu dan bezala aplikatzen jarraitzeko ez dakit diru zaintzatik eta idazkaritzatik momentu batean 6 hilabete horien aurrekoan inguruan edo teknikoki zer esaten dezuen, nahiz eta foru arauakin edo bat ez datorrela esaten badezue, ez da txertatuko, baina guk bai adierazi, bai alde ingo degula errekargu horren handitzearekin, iruditzen zaigu urteak eman ditugula etxe bizitza hutsaren errekargu horrekin, bere efektu batzuk egin ditu, baina mantentzen dira oraindik etxe batzuk nahiko kronifikatuta egon daitezkenak gainea. Uste dugu ere, hau ezarri zanetik gaur arte izugarri aldatu dala baita ere orokorrean, estadistikak ikusta besterik ez dago, baina herritarren lehenengo arrazoen rankinean etxe bizitza dago. Donosti bezalako hiri batek ere handitu du, errekargo hori 150ko portzentaje hortara, eta bai uste dugu neurri bat izan behar dela, ikusita azkeneko urtetan eragina naiz eta izan, mantentzen zaizkigula oraindik ere hor nitxo baten utxik gelditzen dian etxe bizitza batzuk, okerrezpaldin banao gainea, 300 inguru edo esango nuke izan daitezkela, bai uste dugu jauzi bat emateko momentua dela, eta jauzi hori ere bat datorrela, komentatu dugu beste foro batzutan, amaitzeke dago 4 fleko falta zaizkio etxe bizitza planari, printzipioz lantalde teknikoak udalakin, gobernuakin eta teknikarekin landutako etxe bizitza plan hori, logikoki bere bidea eukiko do zuek egingo dituzuten ekarpenak eta osatzeko, baina hor ekintza ugari planteatzen dira eta ekintza horietako bat, bai da errekargu honen handitzea, eta bestea bada, aipatu da hemen, etxe bizitza hutsen jarraipena kanonari dagokionez, ze etxe bizitza legeak bai ezartzen du aukera bat etxe bizitza hutsei kanon bat ezartzeko, baina hor bai definitzen da hobeto etxe bizitza hutsa zer dan. Eta ez da errolda bakarrik kontutan hartzen, baizik eta baita hornidura kontsumoak. Zentzu hortan esan, kontratatuta dagoela ja aplikazio bat sortzea, ordizirako, beste udalerri batzutan eginda, eta aplikazio horren bidez, monitorizatuta edukiko dugu ordiziako etxe bizitza hutsen errolda, aplikazio horrek egiten duna da, hartu erroldako datuak, hartu kontsumoaren datuak, eta hilez-hile edo periodikoki aktualizatzen doa zein dan etxe bizitzan egoera. Eta jarraipen bat egiten diez, kanon aplikatzeko 2 urtetan egon behar da hutsik, ez da hau bezala. Orduan, kanona aplikatu alizateko ezinbestekoa da, errolda hori eukita guke izatea, momentu honetan ez daukagu. Orduan hori, bai izango da beste urrats bat, eta horrek ere bai ekarriko digu jarraipen zehatzago bat, ordizin daukagun etxe bizitza huts hoiena. Orduan, gure aldetik esan, hori, printzipioz, bai goeraren alde bai bozkatuko degula, eta gero, momentu batean edo ikusten diru zaintzatik esan nahi dut ikusten badezue 6 hilabeteko horren gauzatzea edo ezin dala egin edo, ikusiko dugu nola juten gehan, urtez urte salbuespenak kudeatzen ibili geha, eta batzuk ez asko txertatzen jundi ordenantzetan bertan, eta ulertzen dut honen kudeaketa ere,
hola jarraituko dugu laite. Bueno, nik hasteko eta jakinarazteko erroldan ere aldaketak etorriko dira, bihar daukagu kurso bat erroldaren digitalizazioa nexetatik dirulaguntza bat dela eta orduan ikusiko da ere ze berrikuntza dauden eta igual errolda horiek kontrolatzeko ere ze atresna berria dauzkagun edo nola datorren, jakinean gainean lukiko zaituztegu, bihar daukagu lehenengo ikastaroa eta ikusiko dugu. Hala eta guztiz, zalantza bat daukagu eta da, printzipioz, emendakin honetan bi testu ezberdin sartu zaizkigu, ez dakitena da, batean dago a todos los efectos se considera que una vivienda no se constituye residencia habitual, hori sartuta bozkatzen dugu edo hori sartu gabe? Eske gero dau, Bai, Julenek aurkeztutako emendakinetan dau berdina, baina azkeneko parrafo hori barik. orduan. Ez, baina adostu deu hau sartzea. Bai. Bai. Hor dagona da, zuek ikusten baldin badezue, hori ez datorrela bat foru arauakin, pues ezingo da txertatu, esan nahi dut, hor bi gauza daude, bat da, zuk aipatu duzun bezala, foru arauak bai ezartzen do topea zein dan, eta bai ezartzen do baita ere zertara bideratu daiteken, hori ulertzen dut gure erabaki politiko bat dala, eta gero bestea, ikusten baldin badezu, esan nahi dut, testuan dago, horrela bozkatzen dugu, zuek gero ikusten badezu hori ez dela egingarria, ulertzen dut ezingo dela txertatu, zuek egiten dezuen txosten juridiko tekniko hortan, kontrajarritasun bat ikusten dezutelako foru arauarekin, baina horrek bestea ez do anulatuko, eta jarraituko dugu aplikatzen orain arte bezala. Bueno, bozkatzen dugu orduan testua hori zea horrekin, paragrafo horrekin, eta gero guk ikusiko dugu hori egin garridan edo printzipioz, bale? Ze falta zaigu begiratzea pixka, bale? Baina horrela bozkatuko dugu. Bale, ez dakite penudek edo... Ikusita nola daun gai hasten itxungo geha. Gu ez geren, egia esan, 150% igoerakin rekargukin ez geren kontra, baina entzundiak daren kezkak ikusita hasten itxungo geha, aurreateako da, baina hasten itxungo geha ikusita zein dan egoera. Baina gu garbi esan nahi dugu, 150 rekargukin pentsatzen genula baiezkoa, hau gaina lehen hau esan deten bezala bestea ez geneukela, hau alde bozkatu behar genuen hori iritsizalako deialdikin batera. Orduan, gai honekin bai, bale? Bueno, orduan, bozkatzen dugu, nahi basute, bai? Bale, aldeko bozkak? Bale, aurkako bozkak? Abstentzioa? Bale, onartuta gelitzen da. Bigarren emendakina izango litzateke 10.3 artikuluaren ingurukoa. Bueno, en relación con el artículo 10.3, entendemos que la redacción actual ya recoge el porcentaje máximo de bonificación que permite la norma foral. Nuestra intención con la enmienda era clara, reforzar el carácter social del impuesto y asegurar que la vivienda cumpla su función social pública. El texto actual ya alcanza ese tope y pues lo importante es que se cumpla con ese objetivo y en este sentido nos parece una buena solución, por lo tanto retiramos esta propuesta. Bale, orduan bozkatu gabe geldituko da. Bale, bertan bera uzten da. Bale, 10.3 artikulua ez da lan. Urrengo emendakina izango litzeke 10.7 artikulua errekargu eta hobariak. Sí, a ver, en cuanto al artículo 10, queremos señalar que nuestra propuesta ha sido incorporada íntegramente en la redacción presentada por el Grupo de Gobierno. La enmienda buscaba excluir de cualquier bonificación a las viviendas vacías, es decir, aquellas que estén sujetas al recargo previsto en el artículo 9 por no constituir residencia habitual. El objeto era garantizar coherencia entre recargos y bonificaciones, evitando situaciones en las que una misma vivienda pudiera ser considerada vacía y, por tanto, gravada con recargo y, al mismo tiempo, beneficiarse de reducciones fiscales.
Por lo tanto, el texto que hemos propuesto decía lo siguiente: en ningún caso podrán aplicarse bonificaciones sobre el mismo inmueble que esté sujeto al recargo previsto en el artículo 9 por no constituir residencia habitual. Esta incompatibilidad se mantendrá durante todo el ejercicio fiscal en que se aplique el recargo y el ayuntamiento la comprobará de oficio, denegando automáticamente cualquier solicitud de bonificación sobre dicho inmueble. Con esto, el objetivo de las bonificaciones, que es fomentar determinados usos esenciales de la vivienda, como el alquiler accesible o la protección de colectivos vulnerables, resultaría incoherente que una vivienda que ha sido considerada vacía y, por tanto, gravada con el recargo, pudiera beneficiarse al mismo tiempo de reducciones fiscales, como hemos dicho. Con la adición propuesta, creemos que se garantiza la coherencia y la eficiencia en la ordenanza fiscal, evita contradicciones entre recargos y bonificaciones y refuerza la función social de la vivienda, asegurándonos que solo las viviendas realmente en uso puedan acogerse a beneficios fiscales. Orduan, ulertzen dut, retiratu egiten duzutela ez, sartuta dagoelako ja da ez, ez dugu bozkatzen edo bai? Sartuta dago guzti hori, beraz... Lo que he dicho, lo han recogido el grupo de gobierno, además tal cual el texto como lo habíamos propuesto. Kendu egiten dugu, eta ez dugu bozkatzen ez? Sí. Urrengo emendakina izango litzateke, xedapen gehigarri etxebizitza hutsen kanona. Es una enmienda de adición. El asunto es la incorporación de una disposición adicional de compatibilidad del recargo municipal con el canon autonómico sobre viviendas vacías. El texto que proponemos es el siguiente: disposición adicional primera, compatibilidad con el canon autonómico de viviendas vacías y diría, de la presente ordenanza es compatible con la aplicación del canon autonómico sobre viviendas vacías establecidos en la Ley 3/2015 del 18 de junio de vivienda del País Vasco. Creemos que con esto el Ayuntamiento de Ordizia promoverá la colaboración con el Gobierno vasco en la aplicación de dicho canon y, como ha dicho antes el alcalde, pues ya se ha hecho adelantos para ponernos bien con este tema y pues es esa nuestra propuesta, que de alguna manera quede incorporada también en esta ordenanza que existe una compatibilidad con ese canon. Vale, bueno, esto... acudimos al Departamento de Vivienda, hicimos la consulta y bueno, ellos nos dijeron que en su página web ya aparecía a ver si es legal cobrar el recargo del IBI y además el canon de vivienda deshabitada. Nos comentaron que es legal la coexistencia del IBI y el canon, que es lo que recurrió el Partido Popular al Tribunal Constitucional cuando se aprobó la ley de vivienda, alegando que se duplicaban los hechos imponibles. El tribunal dice que son compatibles. Entonces, no sé, el del Departamento de Vivienda dicen que ya son compatibles, bueno, se puede meter o no, pero bueno, que no va a ningún lado. El criterio refuerza la seguridad jurídica y lo mantendríamos también en nuestra ordenanza. Bueno, gure aldetik ez dugu ikusten beharrezkoa eta bueno, ondoren gero beste puntu batzutan ere jarri daiteke, baino esan nahi dut, ordenantza fiskalak ere ordenantza fiskalak dira jasotzeko herritarrei zergatik edo zetasata kobratuko zaien, eta honek bueno, bai esaten du kompatibilitatea dela, baino nahasten ditu, PPek nahastu nahi izan zituen bezala, esparru tributarioa eta etxe bizitzaren kudeaketa beste alde batetik. Orduan, nik uste dut, bueno, hemen arautu duguna errekargoa ondasunei egiten zaien zerga horrekin eta bar, bide batetik doala, bestea bateragarria da, baina ez da bateragarria hemen esaten dugulako, zen nik uste bi esparru ezberdin diela. Orduan, jaso dezakegu, baina iruditzen zait, ordenantza fiskalak ere, bueno, bai, izan behar dira herritarrentzako ere garbiak jasotzen dutenerako,
eta ez dakiz ze puntutaraino izan bardean guk eduki dezakegun aspirazio edo gure momentu batean helburu batzuk edo helburu politiko batzuk ere bertan txertatzeko naiz eta ados egon, ez? Orduan, hombre, guk ez dugu ikusten beharrezkoa eta hor bakarrik ñabardura txiki bat, ez? Printzipioz behintzet, orain arte behintzet elkarlanarita dagokionez beste esparru batzutan bai, baina bueno, kanonaren kobraketari dagokionez, printzipioz ustez udalak Eusko Jaurlaritzak ez daki zertan lagunduko gaitun, baina gure kabuz egin beharreko zerbait dela, hor esan nahi dut errolda, eta hor bai beharko duguna da kasu honetan, Gipuzkoako uraken lankidetza eta kolaborazioa ur kontsumoaren datuekin kotejatuko dalako, baina printzipioz behintzet esan kobraketa hori momentuz behintzet aurrikusten dien datuen kudeak eta ikusita udalak eramango dula bere kabuz, naiz eta gero beste 1000 esparrutan kolaboratzeko prestegon, baina kasu honetan behintzet kanona ezartzeko Eusko Jaurlaritzak egintzun egin beharreko lana, eta da legea onartzea edo tramitatzea, baina guai guri dagokigu etxeko lana kanona ezartzeko errolda horrekin. Bueno, guk ere berdine, adurrek errepikatzea da, esan duna, baina berdine, kanona gauza bada, ez di gure ustez ordenantza fiskaletan ez daukete hor, tasatan edo zergatan, dielako beste gauza bada, ez? Ez dauke zer ikusik. Bueno, orduan bozkatzen dugu, esaten gehigarri hori izango litzeke. Aldeko bozkak? Bale. Aurkako bozkak? Eta abstentzioa? Bale. Ez da onartzen. Urrengo emendakina izango litzateke eraginkortasun energetikoaren ingurukoa. Bueno, hemen planteatzen duguna, ikusten duzuen bezala, irakurri baldin badezu eta, bonifikazio bat beraien etxeetan eraginkortasun energetikoa hobetzeko obrak edo egiten dituzten pertsonei. Hasi baten bai nahi gendula lortu, lehenengo bonifikatzea enbolbentea eta gero energia iturri berriztagarriak, ze ez da oso logikoa, energia xautzen egotea enbolbentea txarra dalako. Baina, bueno, azkenen horrela dijoa ordenantza, proposamena emendakinen, lortuko litzateke baita ere A etiketa edo B etiketa lortzen ditun reformakin 150% bonifikazio maksimora iristea, eta, hau izango litzateke 3 urtez luzatuko litzateke bonifikazio, edo 5 gehienez enbolbetea baita ikutuko baluke. Planteatzen gendun C etiketa baita ere, nahiz eta norma foralak ez hartu kontun, komentatzea bintzat gure ordenantzan, ze badauzkau herrian eraikin nahiko zarrak eta agian ez dieneak iristen inoiz B batea edo A batea zindalako, fizikoki eraikin horiek ezin dielako iritsi, baina, aklaratu digute ezingo dela C hori mentzionatu, edo, bonifikatu. Eta nahi gendun baita ere, saiatu bonifikatzen gradualki beste tasatan eta egiten duen bezala, baina norma foralak ere aklaratuta, ez hori onartzen, baina hori beraiek esango dute. Beraz, azkenen bai behintzat lortzen dela hori bonifikatzea egiten ditunak efizientzia energetiko obrak bere etxen, behintzat. Eta A eta B horiek 150% bonifikatzea. Bale, bai, aipatu oso, gauza batzuk ezin jako garitxe aplikau. Adibidez, esate oso, reduzcan la demanda energética del edificio mediante la mejora de la envolvente térmica. Foru Arauan bi aukera daz. Alde batetik, que hayan instalado sistemas para el aprovechamiento térmico eléctrico, hori zube jarri osula, eta gero bestia da, una bonificación de hasta el 50% en la cuota íntegra tal,
para los inmuebles que tengan una etiqueta de eficiencia energética de la clase A o B. Orduen, ez da igual batu leike hau reduzcan la demanda energética del edificio mediante la mejora de la envolvente térmica y consigan una certificación energética del grupo A o B. Osea, holako etxe zerbait bai. Eta gero, bueno, C, ez da aipatzen horrei, ez da obaririk emuten. Eta gero, errentana B, adibidez, foru arauan azaltzen da, familia ugarixen, obarixan, hor jartzen dau, la ordenanza fiscal deberá especificar la clase y características de los bienes inmuebles que afecta, duración, cuantía y demás aspectos sustantivos. Baina hor bakarrik, bestietan ez da bemuten aukera hori orduen, errentana ezingo zan sartu. Nire aldetik gogoratzen dut, berak esandako aldaketa horiek, hau da foru arauaren sartzen dianak aplikatu daitezkela, moldatzen baldin badezute testua. Ez dago inongo arazorik, bestela tokatuko zitzaiten esatea deus ez da dela. Vale? Bai, guk ulertzen deu, pixkat laburbiltzeko aipatu danagatik, hori, nola, errenta eta hori ezin da, bai ulertzen deu, pixkat jakiteko behintzet beraien filtroa pasauta, ulertzen dugu emendakin hau gelditzen dela. Alde batetik energia berriztagarri jartzeagatik plakak eta energiakin ikusita momentu honetan daukegu 25% baria eta orduan hori igoko zen 50%, zuek egiten dezuten proposamen honekin, eta orduan hori izango zen lehenengo aldaketa, beraien filtroa pasata, eta bigarrena izango zen eraberri hitzetan planteatzen dezutena, eta hori ez daukagu jasota, orduan hori berria izango zen, A eta B etiketa lortzen duten horiek, envolventea aldatu gabe esate izunik ez dezula lortzen, A eta B etiketak lortzen dituzten horientzat 50%ko obaria. Orduan, gu berez, bi hobekuntza horiekin ados gaude eta alde bozkatuko gendun, hau da, 25-etik 50-era igotzea energia berriztagarriena, eta gero A eta berena, eta hemen, bai gustatuko litzaiguke gure taldei ere bai esan marko dugu igual, batzar orokorretan ere ondo dagoela, sustatzen ditugula olako ekimenak, baino tamalez ere askotan olako ekimenak eta progresibitatea ez datozela bat. Momentu honetan bere etxe gainean plakak jarri ditzakena badakigu zein dan, etxe baten bizidan norbait. Ez ziurrenik pisutako etxe bizitza kolektibo baten bizidan norbait, eta hori gertatzen da baita pixkat ingurumen esparrutik eta jasangarritasunetik onartzen egian obari guztietan, eta bai uste dut beste guztietan egiten duen bezala, errenten filtroa eta zaurgarritasun ekonomikoen filtroa kontutan eduki beharko genukela, ez? Ulertzen da, errenta batzutatik aurrera, obariak, eta nik uste esanik bar deula, nire ere buruako entxigeratzen dut, nik ez dut uste obari bat behar detenik, ez? Zertan, beste batzuk behar dituzte, ez? Eta uste kasu honetan ere, poliki-poliki lortu beharko genukela, filtro ekonomiko horiek ere gain jartzea, ez? Eta benetan behar dutenei obari handiagoak ematea. Guk astenek joango gea, lehen hau esan ditzutenagatik, gu honekin ados gare, eta ikusten dugu energetikoki hobetzea eta jendea obari bat imadeik ikea, hori erabat ados gare, orduan, baino, hau nola, ez egon sartuta lehenengo propuesta hortan, proposamen hortan, eta ikusten gane horretan, hori, astenek aurrea jarraituko, eta jazta. Bale, bozkatzen dugu. Kuriosidade bat nek, zer gertatuko zen etxe utxik baten, ez? 150 aplikatzen badiegu, baina etxe horrek kumplitzen du energia efizientiko hori. Zer gertatuko zen? Ez zaio aplikatzen. Printzipioz onartu dugun beste horrekin, IBI-ari dagokionez, kontribuzioari dagokionez, obaria ez zitzaion aplikatuko, utxik baldin badago. Hori da onartu dugun aurretik, bai. Osea, penalizatzen dela, utxik egote horrek, penalizatzen du beste obariak ere lortzea, bai. Beno, orduan, komentatu dian aldaketa horiekin, bozkatzen dugu, izango litzateke eraginkortasun energetikoaren inguruko emendakin hau. Aldeko bozkak? Aurkako bozkak? Abstentzioa?
onartuta gelditzen da. Beraz, orain tokatzen zaigu onartzea ordenantza fiskala, ordenantza fiskala OHZ eta bertan onartu dian emendakinak izango litzeke 9 artikulua erdia, paragrafo hori begiratu bat dana egin daiteken, eta egin balien bada sartuko da, eta bestela ezingo da, baina bestela onartuta gelitzen da, eta baita onartuko litzake eraginkortasun energetikoaren inguruko emendakina. Horiek biak txertatuta, bozkatzen dugu ordenantza. Bai? Aldeko bozkak? Orokorra, hau izango litzateke? Bai, izango litzateke, Gregorio, ordenantza fiskala OHZ, hori orokorra onartzea, proposamen orokorra, bi emendakin hauek onartu ditugun hauek, dala 9 puntu bateko emendakina eta eraginkortasun energetikoaren emendakinak txertatuta. Bai? Bueno, gogoratzen dizu, 9 puntu batean abstenitu intzeate, eta eraginkortasun energetikoaren emendakinean ere abstentzioa daukazute. Orduan, guain, horiek txertatu iten ditugu, eta guain. Bale. Bale, ados. Bueno, bozkatzen dugu, bale? Aldeko bozkak. Bale. Aurkako bozkak. Abstentzioa. Bale, onartu egiten da, bai? Bale, urrengo puntua izango litzateke, bigarren ordenantza fiskala, jarduera ekonomikoen gaineko zergak ordainarazteko eskumen batzuk arautzen dituena. Eta hemen ere, emendakin badaukagu, eta izango litzateke kokapen koefizientearen inguruko emendakina. Bai, bueno, badakigu nola dijon kokapen koefiziente horren, bueno, zein dan behintzat helburua koefiziente horrena ekonomikoki. Eta, bueno, berez planteatzen gendun, eskatzea diputazioari datu estadistikoak, agregatuak edo ditzen dianak, datu horiek behin jakinda, hobeto jartzeko koefiziente horiek, lokalizazio koefiziente horiek jakinda, bueno, ze nondik dabiltzan, IAE fakturazio handiena daukaten enpresak herrin, bueno, kriterio bat behintzat izatea, ze batzutan gabiltza pixkat altuntun jartzen koefiziente horiek, eta, bueno, igual honekin hobetu dezakegu. Bueno, berez jartzen ditugu hor proposamenean kale batzuk, baina igual hobe da diputazioari datu horiek jakinarazten baldin badizkigu, horren arabera behin esertzea eta hobeto jartzea ez guk hemen proposatzen ditugun kaleak, porkesi. Bai, bueno, koefiziente hau 0,5 edo 2 artien jarrileike guk gutxi hau daukau. Aukera hona da, diputazioa eskatzia eta horren inguruen erabaki bat hartzia. Baina ez dut ikusten nik hau ordenantzetan sartzia. Izeleike konpromisu bat edo hartzen dozuena eta urtien ziarri, baina ordenantzetan sartzia... Bai, bueno, guk gure aldetik, bai planteatu genizuen eta hola sartzea ere iruditzen zaigu izan daitezkela ondoren hartu ditzazkegun erabaki guztiak ez deusak edo nulak izateko modu bat. Esan nahi dut, lokalizazio koefiziente horiek aurretik ez genituen erabiltzen, badie momentu honetan gaineak guk eskura badakizue jarduera ekonomikoen zerga ondasuna katastrotik etortzen zaigun bezala, hau ogasunetik etortzen da. Ogasunean jarduera ekonomika dutenek egiten dituzten aitorpenetatik, hortik zuzenean etortzen zaigu guri esan dezagun erreziboa, koefiziente batzuk markatzen ditu foru arauak eta guk topetan ditugu, eta egia da lokalizazio koefizienteak sartu ditzakegula. Zuek planteatzen dezuten horrela egitea, momentu batean, eta
denok daukagu hori buruan, kontu zibili barra daukeu, ze lokalizazio faktore horiek onartzen dituzunean, erabiltzen dituzun, bialdi genizuen baita aurretik hartu zen txostena, faktoreak izan behar dute objektiboak eta lokalizazioari dagozkionak. Hau da, irisgarritasun hobea dutelako, autopistatik gertugo daudelako, geltokitik gertugo daukelako, zezuk erabiltzen duzun argudioa baldin bada, kale honetan konzentratzen diek gehien ordaintzen diatenak, hori pentsatu dezakezu, baino beste modu batera egin, ze hori horrela planteatuta nik uste ez deusa dala, ez? Orduan, kontuz eskura daukagun elementu bada, lehen ez gendun aplikatzen eta orain bai, gure printzipioz hazkundea koefiziente hauetan bakarrik dago, 3ko igoera hemen bakarrik emango da, logikoki gehiago fakturatzen badute jarduerek ere bai, baina gure aukera hori bakarra da, eta aurretik ere, goatzen naiz garai hartan, idoi hartan zegoenean diruzain, oso tentuz egin beharreko espediente bat da, baditugulako adibideak, nun lokalizazio koefiziente hauek errekurritu dien, eta atzera bota dien, onartzeko irizpideak etzielako objektiboak. Ez orduan, nik bai uste dut eta guk bai hartzen dugu konpromisoa datu horiekin behar ditugun lanketak egiteko eta gero behar ditugun erabakiak hartzeko, baina nik bai eskatuko zuen ordenantzan ez jasotzea eta gutxiago horrela, izan daiteke momentu batean, ja puntu bat jartzea ondoren egingo egunari bolta bat emateko. Momentu honetan, zuek ere jakiteko, lokalizazio koefiziente orokorra daukagu eta bereziena dana bere garaian lanketa bat egintzalako planuak eta ordiziko plano hartuta eta batez ere bai industriara edo jarduera ekonomikotara begiratuta ze gertutasuna zuten nazional bateko sarbide irteerakin, lehen bigarren mailako errepidekin, logikoki zu zerbait produzitzen baldin badezu eta ateratzeko edo garraiatzeko edo errestasuna baldin badituzu, lokalizazioa garrantzitsua zure jarduera jartzeko, ez? Eta horiek izan ziren erabili genituen irizpideak. Bueltak ematen jarraitu bartzaiola honi, bai, baina guk bai eskatuko genizueke, guk hartzen dugu konpromisoa datu horiek eta diruzaintzatik ateratzeko eta lanketa hori egiteko, baina bai eskatuko genizueke, gaina ez dio eragiten ordenantzari eta jarduera honengatik ordaindu behar dutenek ordenantzan hau ikustea irutzen zait baita izan daitekela arriskutsua gero hartuko ditugun erabakientzat. Barkau, eske, guen azkeneko hau esan dezula, aztu zait, baina zu komentatu dezunan arira, ez du modifikatzen ordenantza, eta guk, proposamen honetan proposatzen genituen kale batzuen aldaketak, baina ikusita datu hori eskatu daitekela eta horren arabera landu, egie da logikona kasu honetan erretiratzea dela proposamen hau, ez da zertan bozkatu ze. Ni ere berresten naiz eta azkenean olako zebat sartzeak ekarri ditzazke arazoak eta ordenantzan hobariak eta danak kolokan jarri ditzazkete. Ni ere Inakikin bat egiten dut eta ez dut uste emendakin hau bozkatzeko moduko izango litzake landu bai, baina beste alor batean. Bai, nekure proposamena behintzat hori da. Orduan, kendu egiten. Bai, erretiratzen da, bai. Beno, orduan, tokatuko litzaiguke ordenantza onartzea, bai? Beraz, gogorarazten dizuet, hala, jarduera ekonomikoen gaineko zerga ordainarazteko eskumen batzuk arautzen dituena, bai? Orduan, aldeko bozkak, aurkako bozkak, abstentzioa, onartua gelditzen da. Hirugarren ordenantza fiskala izango litzeke trakzio mekanikodun ibilgailuen gaineko zergaren tasa zehazteko alderdirik nagusienak arautzen dituena. Eta hemen, emendakin bat ere badaukagu, lehenengo emendakina eta aurrera. A ber, emendakina diskordian. Hau da gero bigarren aldiz bidali deuna modifikazio batekin, emailez, modu ez oso aproposean. Batez ere, azkeneko bertsio horretan,
adaptatzen da Iñakik emandako feedbackera norma forala kumplitzeko. Eta, bueno, proposatzen deuna izango litzateke kontaminazioaren araberako bonifikazio modelo bat, ez? Batetik, autoelektrikoek guain badaukete beraien bonifikazioa, hori mantenduz, baina gero ez bonifikatzea gasarekin edo hibridoak dien kotxe horiek, ze, bueno, badaude kasuak nun hibrido batek konbustio motorra pizten zaionean kontaminatzen duen gehiago gasolina edo diesel batek baino. Orduan, planteatzen genuen elektrikoena mantentzea, eta gero taula bat bonifikaziokin CO2 emisioen arabera, gutxien kontaminatzen duenak gutxio ordainduz, eta gehien kontaminatzen duenak gehiago. Eta horretarako, ikusiko duzu testuan, datuak atera daitezke kolaborazio, plataforma batetik, DGT-aren plataforma batetik planteatzen genuen, edo txartel teknikoan kasillatatik, edo hortik konprobatu litezke kotxearen karakteristika horiek. Hori izango zen azkenen, kontaminatzenak gehiago ordaintzea, eta hortik jungo litzateke. Foru arauan jartzen dau bi bonifikazio mota da zorren gaitxik, klase karburante gaitxik edo por características del motor. Eta gero hori lotzen dau, una bonificación de hasta el 75% en función de la clase del carburante en razón a la incidencia de la combustión de dicho carburante en el medio ambiente eta bestien en función de las características de los motores y su incidencia en el medio ambiente. Estado de muten aukera bakarrik euron emisioa gaitxik muti hau barixa. Bakarrik euron emisiones? Bai, botatzen dute. Bai, botatzen duten, isurtzen da bilen kontaminazioa gaitxik horrekin bakarrik emuti hau baria ez dau aipatzen. Egon bida lotuta motor klasiai edo ze gasolina mota erabiltzen dauen. Orduen, ez da hitz, hau holan dauen moduan, nik ez dut ikusten onartzen, betetzen dauenik foru arauana. Hau da, beste redakzio mota bat, hau da, lehen esan deguna, foru arauan aurrikusita egon behar da guk ezin dezakegun nahi bezala. Foru arauan ez bali madugu kasuistika hori aurrikusita, berez deus ez izango litzateke emendakin ezingo genuke onartu. Guain, beste modu batera, ez dakit aukera dagon, Iñaki, baino komentatu duna, egon beharko litzake lotuta. Bi gauzak lotzia, alde batetik karburantez eta isuriena, edo ze motor motadan eta isuriena. Horrei bisak lotzia, bai, baina bakarrik isurien gaitxik, ze adibidez honekin, holan dauen moduen, kotxe batek diesel gasolina konsumiruten dauenak aukera aukiko zauen. Hori da. Eta, klaro, ez dakit hori oso... Karo, hor, gure ulerpenetik behintzat, hartzen deu, ze konbustible dauken elektrikoa adibidez hartuko nuke kriterio horrekin, elektrikoa bonifikatuko litzateke elektrikoa dalako, eta gero beste guztiak, konbustio motor bat dauketen beste guztiak, beste bigarren kriterioakin por las características del motor, que en ese caso sería el CO2 que emiten. Hortik harrapatu dugu behintzat el nexo de unión bi kontzeptu egin artean. Hori. Eta bai, evidentemente, esan dezuna, diesel batek lortuko luke gure planteamentun bonifikazio bat aurretik aipatu detenagatik. Ze hibrido batek adibidez, motorra konbustian sartzen denean, badaude kasuak gehiago kontaminatzen duna diesel puroa dan kotxe batek baino, horregatik dijozte horrela planteatuta. Nik uste garapen bat behar dula, guk ere ez daukagu oso argi, hau da, erlazio hori Iñakik esaten duna foru arauarekin, ontzat gu pres gaude, baina nik uste garapen bat argi ere ez daukagu nola lindaitekeen, nola
uztartu. Bueno, hau, hori, atzo aurkeztu zuen, eruduen ez da hemen denbora asko sakontzeko, baina begiratu gauen adibidez, ekainan altan eman ziren ibilgailuak, eta danak beteko zauen, danak eukiko zauen obaria. Orduen, klaro, ibilgailu berrisek ja, motorrak oso garatuta da, eta isuriak oso eskasak izaten di orduen, ez dakit. Ablu eukitzea, bai. Bueno, nik proposatzen dizuetana da, beste baterako garapen bat egitea, baina orain, hola dagoen bezala gukera aurkitzea, eta dagoen bezala, planteatuta dagoen bezala, berez, foru arauaren aurka izango litzake ez du betetzen, eta deus ezala. Orduan, planteatzen dizuet, kentzea edo erretiratzea. Bai, aduz. Vale. Orduan, egingo genukana da, hirugarren ordenantza, emendakinik gabe, onartzea legokigu. Bai. Orduan, itxoio, izan litzateke, berez. Vale. Hirugarrena dela ordenantza fiskala trakzio mekaniko dun ibilgailuen gaineko zergaren tasa zehazteko alderdirik nagusienak arautzen dituena eta inolako emendakinik gabe. Hau da, proposatuta zegoen testuarekin. Bai? Bere hortan. Bozkatzen dugu aldeko bozkak, aurkako bozkak, abstentzioa, bai, onartuta gelditzen da. Vale. Laugarren ordenantza fiskala da eraikuntza instalazio eta obren gaineko zerga arautzen duena. Eta hemen ere dago emendakin bat, Ortizia orain Podemosek aurkeztu. Barkatu, gauzatxo bat. Bai? Agur, bai. Bueno, a ber, falta botatzen dugu, horreko ordenantzei buruz, bai, panolabait esateko zertan datzan. Zer dan ordenantza? Ibilgailuna? Pasauzio. Bai, baina zer. Ez. A ber, nik esan nahi dutena da azkenen hainbeste enmienda eta gauzat eta beste azkenen zertan datzan ordenantza, bozkatzen dugun ordenantza, nahiz eta guk eduki, baino herriak ezaki zertan datzan ordenantza hori. Badakit hau luzatuko dela pila bat, baino agian nik faltan botatzen dutena ez derekatik, zen ni badaukat paperean, baino bai herritarrak ezakite zertan datzan ordenantza hori. Bai, azkar egia da pixkat, hasi gea igual ondo izenburuak eta pixkat esaten bakoitza zerri dagokio, baina berrartzen dugu, azkeneko onartu duguna da ibilgailuei, trakzio mekanikoa edo duten ibilgailuei jartzen zaien zerga, aipatu dugun bezala, zerga guztik foru arauak arautzen ditu, eta horren aterkipean guk garatzen ditugu. Orduan, historikoki ezartzen ditu foru arauak koefiziente ezberdinak kotxearen zaldien arabera eta fitxa teknikoan ditun ezaugarrien arabera, hortik abituta koefiziente batzuk ezartzen ditu udalak, eskumena daukagu, eta hor, herritarrek eta jakiteko, koefiziente horiek gradualki igotzen doaz, kotxearen potentziaren arabera. Zaldi gehiago, aplikatzen zaion koefiziente hori, pixkanaka, handitzen doa. Eta hor, esan hor badaudela, obari batzuk, historikoak, kotxe historikoak edo hor obariak badaude, ezintasunen bat izan dezakeen pertsonak, obariak daude ere aipatu ditugun eraginkortasun energetiko honengatik eta bar, eta hirugarren ordenantza fiskala honek bai egiten duna da, zerga ezarri ibilgailuei, motorra duten ibilgailuei. Eta hori da onartu duguna. Eta orain laugarrena pasatzen geana, laugarrena bai izango da baita ere, zergatan gaude oraindik, eta laugarrena bai da eraikuntza instalazio eta obren gaineko zerga, izio bezala erderazko
akronimotik ezagutzen da zerga, eta hori da, edozein lizentzia eskatzen danen, ordaintzen dan zerga izango zen, laugarrena. Bai? Bale, hemen, printzipioz, zerga honetan, emendakin badago, 8. artikulua, eta, bueno, horren inguruan, Ortizia Podemos horrein. Sí, nuestra propuesta va encarrilada o guiada a establecer una aplicación del máximo legal del 95% de bonificación en el ISIO para las obras de rehabilitación de viviendas destinadas a programas de alquiler social. Entonces, nuestra propuesta en sí es una enmienda de adición al artículo 8, añadiendo un nuevo apartado que sería el número 7, y la redacción que proponemos sería la siguiente. Teniendo en cuenta también, esto quiero decirlo otra vez, que agradecemos de alguna manera la predisposición del equipo de gobierno para ayudarnos a encarrilar mejor nuestras propuestas. Entonces, teniendo en cuenta esas sugerencias que nos hacían y buscando el mejor encaje normativo dentro de la norma foral, entendemos que esta bonificación puede ajustarse plenamente como caso de interés o utilidad municipal al amparo del artículo 5.1 de la norma foral, cuando concurran circunstancias sociales vinculadas al acceso a la vivienda y a la cohesión social. Por ello, nuestra propuesta de texto recogida es la siguiente. A los efectos de lo dispuesto en el artículo 5.1 de la norma foral, tendrán la consideración de especial interés o utilidad municipal las construcciones, instalaciones u obras de rehabilitación, reforma o adecuación de viviendas que acrediten haber estado previamente desocupadas y que tras su ejecución se destinen al alquiler como residencia habitual durante al menos 5 años, incorporándose al Plan de Vivienda del Gobierno vasco. En estos supuestos se establece una bonificación del 95% de la cuota del impuesto. La declaración del especial interés o utilidad municipal se realizará conforme a lo legalmente previsto y con esto la solicitud deberá acompañarse de la documentación que acredite la desocupación previa de la vivienda y también por el contrato de arrendamiento debidamente registrado o la certificación de incorporación efectiva al programa correspondiente. Quedarían excluidas de esta bonificación las viviendas de nueva construcción y el incumplimiento de la obligación de destinar la vivienda al alquiler en términos establecidos daría lugar a la pérdida de la bonificación con la liquidación complementaria de la cuota no ingresada y los recargos legales que correspondan. Vale. No sé dónde lees el texto porque en la enmienda yo no encuentro eso. Esto lo adaptamos a lo que hablamos con el equipo de gobierno. O sea, no estamos creando una nueva figura, sino aplicando las bonificaciones previstas en la ley cuando hay circunstancias sociales de interés público, como es el caso de rehabilitar viviendas sí, vacías. bueno, comentar solo que sí, que esto se podría meter dentro de ese punto, pero yo siempre tengo algún pero. El tema de la gestión de esta bonificación me parece también bastante complicado porque pone que tras su ejecución se destinen al alquiler como residencia habitual durante un periodo de 5 años. Entonces, ¿qué le vamos a dar la bonificación? ¿A los 5 años? No, solo al periodo de la ejecución vigente de ese año. Sí, cuando solicita la licencia. Eso es. ¿Y si al año siguiente ya no está dentro de este programa? Pues tendrá que devolver como lo pone en el último párrafo. Ya, y eso él tiene que devolver, o sea, el ciudadano. Ya, pues va a ser. Porque está incumpliendo de alguna manera el acuerdo. Yo lo veo por el complicado, cual que va a me parece acceder a muy esa bien, pero lo veo bonificación. complicado el tema de cómo llevar la gestión de esto. ¿Cómo comprobar? Si el ciudadano es el que tiene que venir a decirnos, oye, mira, ya no estoy en esa situación, pues va a ser un poco complicado. Nik uste, alde batetik, Bibienek esaten zon bezala, jun behar baldin bada interes publikoko hortatik, uste dut aukera irikita dagoela, zen naiz eta guk jaso,
interes publiko horren ezarpenak jartzen do, beti hemendik plenotik pasa bardala. Osea, naiz eta interes publikoan guk jarri kontutan hartuko dut A, B, C eta D, horrek ez du automatikoki interes publikok aitortuko, eta kasu bakoitza hemendik pasa barko litzateke, eta gaina gertaliteke, imaginatu, plenoak momentu kasu konkretu baten ez aitortzea interes publiko hori, ez? Ez dakit, gehiengoak aldatu dielako, eta barredo milaka gozagatik. Orduan, bai irutzen zait, irutzen baldin bazaizue, aukera hori beti eukiko dugu hor, momentu baten olako zerbait nahi gainen jartzen baldin bazaigu plenotik pasa eta interesa aitortzeko, eta gero horresaten izuen bezala, bueno, etxe bizitza plan hortan ekintza zehatzen zerrenda bat dago, eta batzuk nik uste, bueno, programa berezi batzuk jarri barko dien martxan, ez? Orduan, bai uste dut igual, badaukagu orain lotu nahi dugu baita Eusko Jaurlaritzakin hitzarmen bidez lotu bai bizigune edo alokabide bezalako programekin harreman estugoa udaletik ere utxik dauden etxe bizitza horiei informazioa emateko, hau ere interesgarria izan daiteke aldezarrean eduki ditzazkegun etxe zahar horien birgaitzea bideratzeko, baina uste dut bueno, ondo dago la ideia bezala garatu beharko dugula beste programa batzuk baitan. Orduan, nik momentuz bai irutzen zait, bueno, gaia mai gainen jartzen da eta finkatzen da, aukera daukagu edozein plenotan interes hori ezer aldatu gabe, interes publiko hori aitortzeko, orduan nik bai uste dut, bueno, bai ikusi barki dugula nola garatu, eta, bueno, momentu honetan, ez dakit, ikusten baldin badezu, esan nahi dut, nik planteatuko nuke, zazpigarren artikulo bezala ezin da izan barko litzateke interes horren baitan, orduan, bueno, interes horren baitan plenotik etorri barko da, orduan aukera zabali gelditzen da, eta, bueno, zuek eragozpena ikusten badezue, osen nahi dut, naiz eta hola ez jaso, jakin, holako kasu bat ematen bazaigu 2026-en, momentu honetan ere beste lanketa bat ez badu egiten zaie ikusten detela, aukera eukiko genuke bideratzeko artikulu horren bidez. Horren ez dut uste ezer bidera ezin bilakatzen dugunik, eta, bueno, bai irutzen zaitezak izuek espadezu ikusten enkajea, bueno, enkajea testua hola sartzea, ze gaur egun indarrean dagoen interes publiko horretatik iteko aukera ongo zan, ez, beti? Nik bakarrik ikusten dut hortik. Beste danetan, lehen komentatu dugun aprovechamiento térmico, rehabilitación energética, integral de barrios, fomento de inversiones privadas, viviendas protección pública, eta favorezcan las condiciones de acceso eta puntos de recarga. Osea, bestietan ez da sartzen. Orduan, interes orokorretik famiko zen. Eta soziala jartzen. Publiko e sozial, da sozialen marrun, ez, nik samarnun iritsi zaitenen hau, zuregana egon gaurro bat, zurekin egon naiz, eta, bueno, adurrek argitu duen berdin kutxorera esan du, ez, pleno tio pasabarra daula, orduan nola pleno tio pasatzen bakoitzeko, erabakitzen da bai edo ez, goierriko eta eskolako eta obarik guztik, eta honekin hortio bideratuta egin daitekela. Eskatzen bado, ez dakit, hori da zuk argitutako alena beltzen nahi. Hau da, ez? Esan dugunen baitan, interes publiko hori horren aritik junbarko litzake, baina hola ordenantzan sartzea, ez da dut. Orduan, bai. Baina errepikatzen dugu, interes publikotik, figura hortatik sartu daitekela, eta egiten nahi diala, guain. Igual ez da grabatu retiratzen deula, porque berdentzen mikro asko zaudet bizit. Irikita dauke, bai. Está. Bueno, a ver, ¿hay viabilidad, sí o no? Sí. Hay viabilidad para pasarlo por la vía que estamos diciendo, es decir, por interés público, que ahora lo estamos haciendo y cada vez que se hace la solicitud de ese tipo de bonificaciones, viene al Pleno y el Pleno, si determina que hay interés público, directamente luego se aplica. Entonces, se está dando, lo estamos haciendo y tenemos ejemplos de que lo hemos hecho ya, pero no de esta forma que se está planteando en la ordenanza.
¿Y cuál sería la forma entonces para...? Ya lo estamos haciendo, ya lo habéis aprobado con Goyeki, por ejemplo, se ha hecho, ¿no? Sí. Pues ya está. Pues cuando hacen la obra, luego tienen que hacer una solicitud diciendo pues, que es una obra de interés general o utilidad municipal por concurrir circunstancias sociales, culturales, históricas, y luego se presenta aquí y decidís. Lo hemos traído al pleno. Con Goyeki se hizo así y creo que alguna otra... Hace poco hemos hecho... Sí, alguna escuela también que presentó y bueno, y ya se calificó como interés público o lo que fuera y directamente ya se les aplicó el 95%. ¿No? El 95%. Entonces, ¿lo votamos o...? No, estamos planteando no votarlo, o sea, es decir, hacerlo por la vía que estamos diciendo. O sea, estamos diciendo, meterlo así como se está planteando la enmienda en la ordenanza, no le vemos cabida en cuanto... Pero como es esa bonificación ya la estamos haciendo por otra vía diferente, que es que cuando ellos hacen la obra solicitan ellos directamente en el registro que esa bonificación, que ellos ya lo saben, y justifican y solicitan de que hay un interés público. Entonces ya el Pleno determina que existe interés público. En cuanto el Pleno, que lo votáis vosotros, determináis, ya se aplica la bonificación del 95%. ¿Vale? Bale, orduan bozkatzen dugu, laugarren ordenantza fiskala, emendakinik gabe, edo ez dago onartzen, eta da, eraikuntza instalazio eta obren gaineko zerga arautzen duena. Bai? Orduan, aldeko bozkak, bale. Aurkako bozkak, abstentzioa, onartuta gelditzen da. Bosgarrena izango litzateke bosgarren ordenantza fiskala gainbalioa. Hiru lurrek irabazitako balioaren gaineko zerga arautzen duena. Eta hemen ez dago emendakinik, azaldu zertan datzan. Bueno, bai, hemen azaltzeko, igual nire azalpena herritarrako betu ulertuko duz, ni ere hauetan galtzen naiz, hau da orokorren plusbalia bezala ezagutzen da zerga, suposatzen da hiri lurre edo, urbanoak diren ondasunetan irabazitako balio baten zer garautzen dula, denak ulertzeko, garai baten erosizan etxe bizitza urteetara pasatzen danean, saltzen danean, hor suposatzen da hor irabazi bat egon dala, balioa irabazi dulako etxe bizitza edo ondasun horrek, eta hor lehenu esan bezala, foru arauak ere arautzen do, kasu horietan, zerga bat aplikatu daitekela. Hau da, pixkatu ulertzeko, bere garaian gogoratzen zeate, ezakit izan zen, konstituzionala, supremoa edo, atzera botazuna, bi modu daudelako kalkulatzeko, eta hor badakizue krisia etorri zanean, beti aurrikusi da, olako ondasunek beti igoera lineala eman dutela, eta urteak pasala, beti otezala irabazi bat, ez? Krisiaren puntu gorenenetan edo, zenbait ondasun oso garesti erosizienean, urrengo urtetan egia da, kasu batzutan, ondasun horiek naiz eta berandu saldu, ez ziela saldu garestiago, baizik eta merkeago, ez? Horrek ekarri zon sistema guztia pixkat berregokitzea, hortara foru araua eta ordenantza ere egokituta daude, eta, ez nahi sartuko nik uste oso teknikoa dan gai bat dala, bi modu daude kalkulatzeko, herritarrak erabaki dezake, ze modutan, eta geroz eta, garai baten etzan ikusten, baina ohikoa da, batzutan akreditatzea gainbali hori ez dala eman, plusbale hori ez dala eman, eta orduan zergak kobratzea ez dago kikula, ez? Baina, zergak hori grabatzen duen kontzeptua hori da. Bale, ordu bozkatzen dugu, aldeko bozkak, aurkako bozkak, abstentzioa, bale, onartuta gelditzen da. Seigarren puntua izango litzateke, ordenantza fiskala tasan ingurukoa, zerbitzu publikoak eskaini eta ekintza administratiboak egiteagatik ordaindu beharreko tasa arautzen duena. Eta hemen ere, zatikako emendakina daude, eta ziko gara lehenengoak izango litzekela, 7. artikularen inguruko emendakina. Bai, hemen aurreko pixkat dinamika jarraituta, bakarrik azaldu, jauzi bat egiten dugula,
zerga natala gaindituta tasetara goaz, tasak badaukate foru arau bat, erregulatzen dituna, baino tasetan, udal erabakimena edo bai da handiagoa, eta tasak duten berezitasuna zergakiko da, beti pixkat ibiltzen gea, badakizue, urrian ezoiko pleno hau egiten erakustaldea eta behin betiko onarpena eta gero argitaratzeko boletinean ordenantza fiskalak, daolako hor muga bat zergekin. Urtarrilak bata baino lehen argitaratzen ez dien zergak ezin die kobratu. Ez bagineek iritsiko, zergak automatikoki luzatuko ziren 25-koak. Tasak sartzen ditugu ordenantza fiskaletan eta prozedura berdinen sartzen dugu, baina tasak bai aldatu genitzake urtean zehar edo edozein momentutan, tasak ez daukatelako zergak daukaten baldintza hori. Orduan, besterik gabe jakiteko, eta tasetan, guain ikusko dugu, baino eskaintzen, udalak edo eskaintzen ditun, bai zerbitzu publikok, ekintzak, hemen bai arautzen da, udalak regulatzen du, eskaintzen ditun zerbitzu ezberdinetatik, edo bere barne mailan egiten ditun lanengatik, kobratzen ditun kontzeptu pilo bat. Esan bezala, hasten gea lehenengo emendakinekin da 7. artikulua. Sí, a ver, aquí también habíamos orientado nuestra propuesta hacia razones de interés social y fomento de actuaciones de la utilidad pública, teniendo en cuenta que esta es una tasa y que sí podríamos mejorar la redacción o buscarle una mejor vía para darle cauce a esta propuesta. La retiro en este momento para presentarlo en otro, orientando mejor la redacción y para que esté más claro. Beraz, kendu egiten da. Eta orain hasiko gea, lehenengo emendakina dela itzulketan inguruko. Bueno, hementxe, norma foralak aipatzen du itzulketai buruzko kontutxo bat, eta horri adaptatzea besterik ez genuen proposatzen ondo baldin badago ajustatuta, eta hor teknikariek esango digute bai ez. Bai, ez dugu inongo arazorik. Bakarrik komentatzea guk aipatzen dugu itzulketena, lehenengo paragrafua usteot holan dauela jarritxa ordenantzan, bestiak sartzea, aukera da. Bai, guk pixkat diruzaiakin komentatuta eta iruditzen zaigu osagarria izan daitekela, alde bozkatuko dugu eta txertatuko da zuzenketa, besterik gabe. Beno, bozkatzen dugu orduan? Edo, bale. Aldeko bozkak? Bale. Aurkako bozkak? Abstentzioa? Bale, onartuta gelditzen da. Bigarren emendakina, hondakinen ingurukoa. Hemen planteatzen duguna da, bonifikazio bat, 130-koa, Jesus granelean, edo bigarren eskuko produktuak saltze dituzten den dai, edo plastiko zero politikarekin saltzen dituzten den dai. 130-ko bonifikazio bat, hondakinen tasan, ze, azkenen haide hor, RQR, konbertzioetatik edo horrelako iniziatibatatik, justo hori, hondakin gutxiago sortzearekin. Hori, 130-ko bat planteatzen dugu, eta planteatzen dugu kontrolaitea, ze hor zalantzak zeuden nola kontrolatu, hori horrela dan. Batetik, IAE epigrafean ze altatan dauden eman da, komertzio por menor de productos de segunda mano, edo herboristeriak, edo horrelako zertan, eta bestea, inspekzio bisuala, junta begiratu, zer dan denda hori nola saltzen duten, hor dauzkegu adibidek herrian, biopompa sindikatua Goierriko baratza, badauzketenak, edo granilean, edo horrelako produktuak saltzen dituztenak, momentuz bigarren eskuko ez dauku, baina ojala iristen dan noizbait, eta kasu horretan baita, bisualki inspekzionatu, eta 30-ko bonifikazio hau ematea planteatzen dugu.
Bale, hemen ez daukot ez esateko Foru Arauak onartzen da obarixak emutia tasetan. Orduen, bakarrik zalantza da nire gustoko jaten jarduera ekonomikoko epigrafietan ze epigrafe sartuko ziren. Ze bestela hemen ETC jartzen da, eta klaro, igual bestela ez. Bale, beraz, bozkatuko denuen, baina zehaztasun hori eskatzen da, gero arazorik ez izateko praktikan aplikazioak egiteak orduan eta interpretazio horik ez egoteko, bale? Orduan, hori eginda, ez da ingo arazorik horra bozkatzen denuen. Guk ondo ikusten dugu, orduan alde bozkatu. Guk, berriro, oso ondo ikusten dugu, baina hasten itxungo geha, zatio, bueno. Lehenau nastu ingea eta, bueno. Bai. Jarrita daude. Bozkatzen dugu nahi badezue. Aldeko bozkak. Bale. Aurkako bozkak. Abstentzioa. Bale. Onartuta gelditzen da. Hirugarren emendakina izango litzateke banaketaren ingurukoa. Bueno, hau dijo erlazionatuta urrengo ordenantzan ikusiko duen beste gai batekin, eta nahi duna planteatu da interneteko komertzioari alako tasa bat, edo kobratzeko moduren bat, ze azkenen bada hor kompetentzia desleal bat, ez? Bertako komertzioakin iristen zaizu Amazon, terrasa con todo, eta adibide bat jartzearen. Beraz, hemen ikusten den hau, da bakarrik inskripzioa registroan jasotzeko puntuak, edo punto de recogida, edo distribuzio enpresan erregistroa besterik ez da. Horregatik kobratuko genduko planteatzen dugu tasa bat, inskripzio iniziala, renovazioa, datu aldaketak eta duplikatzea zertifikatu horiek. Hori da planteatzen dena, esaten dut berriz, urrengo ordenantzan dauden adibidea, emendakinakin lotuta. Bueno, ja juridikoki sartzen gea, Foru Arauak ez du hori onartzen, 11.989 Foru Arauak, 20. artikuluan argi esaten du memoria ekonomiko bat izatea beharrezkoa dela, edo zein zea berri jartzeko, eta kasu honetan, espedientean ez dago horrelakorik. Beraz, hori ez balin badago, eta baina 20. artikuluak esaten du, ez du esaten se podrá, se deberá. Horrek esan nahi du, ezinbestekoa dela. Hori ez balin badauka, tokatzen zait esateu eta 19/2015 legearen 47 puntu bat artikuluaren arabera, legez ezarritako prozedura edo kideozeteko organoan borendate eratzeko funtziozko arauak erabat alde batera utzita, deuseza dela. Leheno planteatu dizuten zalantza baita jendiari esplikatzeko, ez da existitzen karakter anunciador kontzeptu hori, adostu daitekena urrengo pausoak emango dian edo ez, eta anuntziatzeko ordenantzatan, ez da? Ordenantza ez da, ez da iragarkitaula bat, ordenantza zaretzen da, eta da hartzen dienak, urrengo urtean egin nahi balin badezu, bai, baina bestela izango litzateke. Behiratuko dugu, baina ez. Kasu horretan. Ez dik hor, bai. Ez, hor, nik uste bai markatzen dula, guk behintzen bai interpretatzen deu, etxeko lan batzuk jartzen ditula, ze horra aipatzen da erregistro bat, baina erregistro hori ez daukagu araututa, pentsatzen dut hori kobratu baino lehen reglamentatu beharko genukela, zeinek eman behar duen izena, zergatik, beste registro batzuk ere baditugu eta ez dugu kobratzen, orduan ikusi beharko zen ere zergatik kobratzen dugu, nik pixkat galdetu nizuen, ematen donagatik beti aurrera doaz, eta Bartzelona doleko zerbait inbar dute, ikusi behar da gure markora eta baina eta estrapolablea dan, baina bai uste dut buelta bat eman bartzaiola, egie da, oraintxe bertan aipatzen zanagatik, txosten ekonomikoa eta inberdien azterketak inberdialako, baina hortaz aparte regulatu inbarko da, bai erregistroa eta bai jarduera beraz, ze puntutaino
ze dago guk tasa publiko bezala grabatu dezakeguna, ez? Orduan, bueno, alde batetik hori kontsultatuta idazkari eta diruzainarekin, bai ikusten da, hola bere hortan, momentu hortan, bueno, pues ezin dugula onartu, nuloa litzatekelako, baina bai markatzen do, irutze zaigu, bide bat, azterketa bat iteko etorkizunean, ikusteko benetan Bartzelona edo beste leku bateko ereduak zerri heltzen dioten, ze gauza egia da eta egin baldin badute egingarria izango da, baina ea gure bai foru arauetan eta existitzen den grabatzeko tasa horretan benetan udalak ze grabatzen duz, ze gu kasu honetan momentuz, bueno, registro horretan egoteagatik zer eskaintzen diogu, behartzen dugu registratza, baina nik uste hori ondolotu behar dela, egin beharko da, eta ikusi, bai uste dut bide bat izan daitekela, geroz eta momentu batzutan ere, embarazu gehiago sortzen ditun, banaketak eta gai batzuk dituztelako, baina, bueno, bai irutze zait markatzen dula, bide bat, baina, bueno, momentu honetan, ezin bada onartu ez da onartuko, baina ikusi beharko dugu, eredu horiek eta nola garatzen dituzten. Beraz, horiek horrela, pasako gara ordenantza fiskala tasak onartzea, eta adierazten dizuet, itzulketaren inguruko emendakina onartu da, eta hondakinen inguruko emendakina onartu da. Aldiz, hirugarren emendakina, ez dugu bozkatu, deus ez dela ondorioztatzen dugulako. Beraz, horiek txertatuta, bozkatzen dugu zigarren ordenantza fiskala tasak, bai? Bale, aldeko bozkak, bale, aurkako bozkak, abstentzioa, bale, onartuta gelitzen da. Bale. Zazpigarren puntura, pasako gineke, zazpigarren ordenantza fiskala eta bide publikoek ingurukoa da, udal jabari publikoaren erabilera pribatibo edo probetxamendu bereziagatik ordaindu beharreko tasak arautzen dituena. Eta kasu honetan, hasiko gea emendakina da, eta hasiko gea lehenengo emendakinarekin telekomunikazioaren 1,5ko emendakina. Nahi, atxoi pixkat, aurretik idegun bezala, barkatu, pixkat ondo esan dian bezala, etxetik edo ikusten duenantzat, azaltzeko ordenantza fiskal honetan, ze regulatzen da, hau ere tasa bada, badakizue udal jabaria edo dominio publiko esaten zaiona, kaleak, plazak eta bar publikoak dira, eta gainea inagen ezin dira saldu, baina bertan, badakizue, berdin dit tabernetako jarduera, obra bat egiten dalako, edo momentu batzean, okupazio batzuk eta ematen dielako, orduan, horregatik tasa batzuk kobratzen ditugu, eta hori da hemen jasotzen dian tasa horiek. Jabari publiko horren erabilera, pribatua, beti norbanako batek, enpresa batek edo egiten dulako, denboran mugatua izaten dana, eta hori kobratu egiten da, kontzeptu ezberdinetan, eta zazpigarren ordenantzak hori jasotzen da. Hemen errori bat dago, eta eske bikoiztuta dauden bi emendakin dauzkagula jarraian, orduan nik igual uste horrena dela lehenengo aukentzea eta bigarrena mantentzea dela testu kompletona daukena. Ze hor kolatu du da dokumentun gauza. Lehenengo emendakina erretiratu edo egiten dugu, ez? Oso. Orduan pasako da, bigarren emendakinera, dela eranzkina bat emendakina. Hau, bai. Hemen planteatzen deuna da, guain arte, kobratzen da foru arauari eutxiz, 1,5 fakturazioarena suministro enpresei, eta berdina iteat telekomunikazioan enpresan kasun, fakturazioaren arabera, eta 1,9 planteatu deu, momentu baten ikusi gendulako jarri litekela 1,2raino, baina gero foru aldundiak 0,1 eramango luke, orduan 1,9 neutxiz guk eramango genduke importe kompletoa 1,9. Ez genuke gestionatu behar, gero diputazioak eramateko. Baina hor baita ere, hitz egiten ibili geha leheno gobernuakin eta zuek aklaratuko diguzue 1,9 hori posible dan edo ez, 1,9 horretaraino iristea, bestela 1,5 o maksimo legalera. Vale,
Berez die bi gauza ezberdin. 1,5 da enpresa suministradoras eta 1,9 da telekomunikaziones. Baina telekomunikaziones diputazioak kobratzen dau. Eta gero urak geure ordaintzen guzkue. Eta aparte, 1,5koa guk ez, nik usteot, ez da udaletxerik ez ebeitzen dauenik, bakarrik kobrau. Ze adibidez, Iberdrola, ingresetan dau trimestrero X diru, eta guk onartu itzen dugu. Ez dugu gaitasunik hori konprobatzeko 1,5 dan edo ez. Eta hola funtzionetan daue udaletxe danak, osea, onartzen dugu eurok sartzen dauina. Eta ezin jau beste modutan kudeatu hau. Kasu horretan, gaizki ulertuz badizut, telekomunikaziokoei ez diegu guk kobratzen baizik eta diputazioak, ez da? Vale. Eta euro gero ingresatzen duzkoe gure zatixa. Hombre, kasu horretan, horrela baldin bada, logikoa nabaitan ikuste erretiratzea izango litzatekela, ze ez dauke modifikaziorik pixuzka. Bueno, pasako gineke, 3. emendakina dela enpresa hornitzaileena. Hau baita ere, aurrekoakin pixkat erlazionatuta, grabatzeko kasu honetan, ez fakturazioa baizik eta enpresa suministradore horiek ze instalazio dauzketen dominio publikoa okupatuz, bideak diala, edo mendizati bat dala, edo X. Arketakin, registrokin, fatxadatan kableak, lurrazpian kableak baita, osea, uso de vuelo, suelo y subsuelo, konkretamente, horientzako enpresa suministradore, eta bai espezialki inkapia nahi gendun telekomunikazioko enpresetan, ze, ikusten dugu eta noiz baita hitz egin dugu eta gure arten, bizkat kaotikoa izaten hasi dela, nola dauden instalakuntzak eginda, orduan, igual fiskalkie baita regulatzea hau, aukera bat ikusten dugu horri beste zuzentasun bat emateko. Hau oso ideia horre iruditzen zait. Baina, hau kudeatzia oso zaila eta gainera Gipuzkoako udaletxe batzuk saiatu dira hau martxan jartzen Oiartzun adibidez, baina rekurriru injaue txosten ekonomiko finanzieroa ez hauelako guztiz ondo zehaztuta, eta orduen momentu honetan ez dut uste inor kobratzen dauenik Gipuzkoa mailan, bestelako egoten garea dia erbolitinan norbaitxek zerbait argitaratzen dauen eurokin kontaktuan jartzeko, baina res elektrika eta olako enpresek rekurriru itzen daue. Eta inakintzako ideia ona, nik esate dut txosten ekonomiko finanziero ez dagoela, beraz, deus ez adala. Nik hor ustet lehenu esan dugun bezala, honek bai markatzen do bide bat. Ez dakit ze puntutaino, badaude gauza batzuk erresagoak dienak, aipatzen dituzue antenak eta bar oso fisikoak dienak, ez dakit goitentxiokoak ere eginen, hemen dago bigarren arazoa eta da guk momentu batzutan hau grabatzeko inventario zehatz bat ere momentuetan ez daukegula. Esan nahi dut, guk ez dakigu zenbat metro ditugun, ez esan nahi dut, lanketa bat egin behar dela, paraleloan alde batetik irutzen zait, juridikoa edo lege biltzarretik edo dagokion legetatik hau hobeto arautzeko, ez dakit momentu baten, ez dakit erresagoa izango zen bestekin egiten den bezala 1,5 fakturazioaren portzentaje bat eskatzea bakoitzari edo bide hau jarraitzea, egia da herri bakoitza ari gehala, gu edik ez geha saiatu, bizkat pioneroak dian horiek, aitzindarian dian horiek, aidia saiatzen holako zerbait martxan jartzen, eta modu koordinatu batean espaldin badegutenak egiten, edo foru arauak gehiago regulatu eta mekanismo gehiago eman den hori, eta babes juridikoa, ze hemen, ordizi bezalako herri bat, bada David Goliaten kontra, badakigulako red elektrika edo beste enpresa hauek atzean zer daukaten da zenbat baliabide dituzten, bai uste dugu urratsak ematen junbarra daukula, baino irutze zait hemen batzar nagusien aldetik, foru arauan aldetik, eduki beharko genukela babes gehiago
eta beste lege bat egongo balitz ere, ze nahiko salduta gaude, momentu batean, bueno, guk prozesu guzti honetan, eta Iñakik esaten zon bezala, bueno, gu momentuetan ez daukagu txosten ekonomikoa, baina beste batzuk egin dute, eta atzera bota diete, ez? Orduan, bide honetan bai jarraitu barra daukegu, ez da zaila izango, baina bai irutze zait, badala zerbait grabatu barra daukeguna, eta, bueno, enpresak dituzten mozkin horietatik zati bat, kontutan izan da gure, ez, esparru publikoa erabiltzen dutela hori egiteko, lortu beharko genukela, baina momentuetan nola, ezin da, baina bai, nik uste garrantzitsua dela bide honetan urratsak ematea, jarraituko dugu informatzen, esan edo jartzuneko eredua, beste eredu batzuk nun bukatzen duten, baina hemen ere gure taldei eskatu beharko dugu, bai Batzar Nagusitan edo harago ekimen honei pixkat babes juridiko gehiago emateko, ze bestela zaila izango da gu bakarrik lortzea. Beraz, komentatu duguna, ezingo litzateke bozkatu, bale? Urrengo emendakina, printzipioz da banaketarena eta berdina da, beraz, ez litzateke onartu. Eta zigarren emendakina, bosgarrena barkatu, banaketaren ingurukoa, eta hemen niri dagokidanez, berdina, txosten ekonomiko finantzero falta da, beraz, ezingo litzateke kasu honetan zerga berria da, eta egin barko litzateke hori. Beraz, printzipioz, deus ezan. Seigarrenari dagokionez, emendakina taoaren ingurukoa, eta hemen nahi bat zute komentatu, baino egoera berdinean daude, bi egoera alde batetik txosten ekonomiko finantzieroa faltako litzateke, oigarren artikuluan, foru arauaren 20 artikuluan eskatzen dena, beraz, 57. artikuluan arabera, deus eza da, eta horretaz gain, taoa bera erregulatzen duen ordenantza ere lehenengo onartu beharko litzateke, hau martxan jartzeko. Beraz, bai, baino lanketa bat egin behar da, eta horrez beste lan batzuk edo beste arau batzuk onartu beharko liake. Beraz, hori ere, ez genuke deus eza bezala. Bai? Bai, aurretik ere esan dugun bezala, bai iruditzen zaigu mugikortasun planean ere ezartzen da zentzuntan lan hildo bat, ezartzen da baita ere egoiliarren edo gune bakoitzeko bertan bizi diren pertsona horien lehentasuna ere bermatzea, gune ezberdinekin, bere garaian ere badaukagu kasu bat, badaukagu Mari Baratzako eremu horren regulazioa, eta nik uste hortik bai urratxo bat eman barko genukela, lehenengo regulazioan izan taoa edo egoilarren sistema, eta ondoren etorri barko litzateke nola kudeatu behar deun, ea benetan momentuz kontrola izango dan, ordainpekoa izango dan, edo ez, baina bere lanketa ekarri barko du, eta hortan jarri barko du. Nik bakarrik galdera bat, jaketa hortzaudeten, juntzea hola pin saltatzen, eta aurreko emendakinen zalantza juridiko bat. Barrenean, banaketarena. Distribuzioan, hori da. Naiz eta txosten ekonomikoa faltatu, bai enkaje juridikoa izan leike por el uso del suelo, aprovechamiento especial del suelo público, kasu honetan, olvidando txostena, esan dizut, ez aplikatzeko, baizik eta guk baita jakiteko, enkaje hori hartu liteke grabatzeko tasa batekin distribuzio enpresa horiei? Hemen, burosue, ordaintzia adibidez Amazonen kotxe bat datorrenin eta parkatzen dau, eta egoten da ez dakit 5 minutu horra parkauta. Ez banaketa gaitzen dauen bitxartien. Bai, adibidez. Adibidez, baina zehaztu behar da jakin. Oso zaila ikusten dut. Bez planteatzen edun, o por pakete entregau edo por fakturazion. Telekomunikazioko edo distribuidorak bezala kobratzea. Eta ibili bigare... Zaintza, hori poliziak, hori... Amazon esateot ezagunen adalako, Eskatzen zenbat pakete entregau ditzu nordizin? Adibidez. Baina hor nik uste telekomunikazioetan bezala, zuk esaten zen dunez, ley de bases de régimen lokalen sartu zuten,
hau ere ez bada legislatzen goratik daukan reperkusioa banaketa hauek telekomunikazioekin gertatu zen bezala. Lege batek momentu baten ez baditu behartzen, esaiozu Jeff Bezosi, emateko zenbat pakete entregatu ditun, ez badaukegu goiko legediaren anparoa, uste da izaie, hor, Iñaki, zu behiratzen egon zinen, oaintxe bertan analogia bakarra bai izan ziteken, guk ditugu publikoak hemen, baino takila moduko lako entrega batzuk, kajeroa bezala erabiltzen denean espazioa, hori grabatzen da. Bestea, zaila izango zen, ez dakit dun baiten ere hola zehatz mehatz egiten duten, da ikusi beharko zen zer dan grabatzen dana, baino zaila. Ez badigu lege batek eskua botatzen. Bere hortan, komentatzen niola, nik eskatu diezaiok eta mazani, baina berak derrigortuta dagoen hori ekartzea baldin eta ez badago lege bat hortara derrigortzen duna. Nik eskatu dezaket, baina ez dago derrigortuta esan zeren baitan eskatzen diazu zenbat paket entregatzen dituten ordizian, ez? Orduan, goitik beste lege bat egon behar da, gu eutxi gaitezkena eskaera hori egiteko eskatu, bai, librea da, baina ez ematea ere, bai. Gerrik asko. Adurre komentau dagoena nik uste dut errexena hori dela. Honek da zen, lokaitxe punto entrega edo horreik, kutsa zainen tasa euroi be aplikatzia, hor igual posible izango zen. Ez, baina hori da kutsak daukon kutsa zain batei kobra bitxe jako... Baina barrun baldin badauke? Ez, barruen badauko eskalien da zenak. Baina buelta bat eman bat zaiola, hola, a priori ez diogula, ez daukagula guk eskatzeko zertan eutxi eskatu, baina ez digutela, ez daude derrigortuta, bale? Orduan, aurkitzen gara. Bueno, orduan, zazpigarren... Kobreko dozkue guri paketikaz batera, no? Osea, gure dut esan, nondik atako da bela diru hori, eta kobreko dozkue guri paketikaz emon... Si esto de envío era 4 euros, pues 8. Dudaik ezin, baina telekomunikazioko herrian egosi beharko dugu. Han egosten dana da, herriko demnatan, ez duzuleko topetan, ez que ez dakit. Nik usteok gehienak. Esan da, zazpigarren ordenantza fiskala bide publikokoak, printzipioz aurkeztu dian emendakinak ez dira onartu, eta bere hortan izango litzateke proposatutako udal gobernuaren proposamena da bozkatuko genukena. Beraz aldeko bozkak, aurkako bozkak, abstentzioa, onartuta gelitzen da. Zeko gineke, 8. ordenantzara, prezio publikoak arautzen dituena, zerbitzuak eman edo udal jarduerak burutzeagatiko prezio publikoak arautzen dituen ordenantza fiskala. Hemen ez da inongo emendakinik aurkezten, beraz izango litzateke udal korporazioak edo udal gobernuak proposatzen duen testua. Bai, hemen esan... Ez naiz ni, igual, Iñaki hau sartzen bali bada beak ezagutzen duelako beto, tasa eta prezio publikoen arteko mugarun dagoen zehazten, baina hor lehen esan bezala, legez ezarrita dago tasa bezala ze kobratzen dugun, eta tasa ez dienak prezio publikoek die. Kasu honetan adibidez, lehen ez eta aipatuz, tasa berri bat badago erabilera publikoari dagokion hortan, eta bai da iaz, bai Gregorio KJ-tik eskatuta entresakak edo basoetako egurra ateratzen dan ekintza horiek grabatuko ditun tasa bat, eta bestea iaz ere eskatu zana zan, hasiera baten jarri genitun udalak jarritako kargagailu elektriko horiengatik, bakotxe elektrikoen sustapen horregatik doakoak zian, baina dagoeneko ja ezartzen da prezio publikoa, 0,45 bada, 0 kilobatioa da, ez? Kilobatio 0,45... Bai, guai hitzein edo isili betiakoz, ez badezu ezer esaten 0,45 izango da. Planteatu zitzaizkizuen bi horkiak eta ez dugu ezer esan, hor tartean zegon.
baina hori bai berria izango dela, ze bai jarriko da prezio publikoa. Prezio publikoak berezitasuna dutena da, guk beza sortzen dugula eta bez hori aitortu behar diogula ogasunari. Eta, bueno, ba hori, zuek jakiteko hori dela udalekoak hori da, baita ere udalekuen udal zerbitzua ere hemen sartzen da, eta hori, ba, prezio publikoen ordenantzak hori jasotzen dula, berrikuntza bezala kargagailu elektriko publikoen prezio berri. Vale, bueno, azalpen txiki bat, tasa edo prezio publiko zergaitxien da bata edo bestia, bueno, bide-okupazio danak horri die tasa. Eta gero, zerbitzuak izetia bata edo bestia 3 baldintza bete bidaue. Alde batetik izen bida, justo inestu zabaltzen. Bueno, ez da izen bier beharrezkoa, adibidez zabor tasa beharrezkoa da orduen hori izen bida tasa beti. Beste alde batetik, izen bida zerbitzu bat udalak eskaintzen dauena, baina herrixen ez daukona kompetentziarik. Eta 3. baldintza, ontxe, 3. baldintza da, parkatu, hori da, que sea un servicio imprescindible para la vida social o cultural, o sea, para la vida social o privada del solicitante. Orduen, 3 baldintzako hietako bat betetzen baldin badau, orduen da tasa, eta bestela da prezio publikoa. Beno, ba orduan ez dago emendakinik eta printzipioz horrela bozkatuko dugu proposamena, guda gobernuak egindakoa. Beraz, aldeko bozkak, aurkako bozkak, abstentzioa, onartuta gelditzen da. Bai. Bueno, ba honekin berez ezoikoa danez, bukatuko genuke plenoa, nire aldetik bakarrik, eskerrak eman denoi, erakutsitako jarreragatik, ez da erresa izan. Bueno, ba, azkenean antolatu behar izan ditugulako gai pilo bat, baina nola ez gea askotan igual eredugarri izaten hemen grabatzen gaituzte, baina nik uste gaur eskertu nahi nola denak egindako esfortzua dena modu ordenatu baten eta eztabaida sosegatu baten emateagatik eta eskerrik asko nahi akutsitako jarreragatik.